Igandetan egizan, zenpozik gabiltzan. Izatan elizan, Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia, eta jainkoetaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizu gurekin. Sabenaren misterioa ospatzera goaz. Zabal dezagun gure bihotza jaunaren erruki mugagabera, ezka dezagun barkamena. Jesus jauna, Maria Virginiagandik jaio eta gure zenide egina. Erruki jauna. Jesus jauna, Jose eta Mariaren menpean bizi izan zinena. Kristo erruki. Jesus jauna, jainkoaren seme eta alaba izatea lortu dizaguna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean naren gogoko gizakiei. Hain handi eta edez zaitudulako, gorazu, bereinkatu azu, gorezpen zuri, hauspe zagur, eskerra zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoikoa eta guztia dura. Jauna zene bakar Jesukristo, jainko jauna jankaren bildotxa aitaren seme, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna, zuken zen duzu munduko pekatua, entzun bereia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesukristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin ezagun otoz. Hoi jainko, egiazko bizi eredua eman diguzu familia santuagan. Egizu onbera, izan ditzagula geure familietan ere, haien harreman eta maitasun berberak. Betiereko zoriona izan dezagun, zeroetako zure etzean. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Siraken liburutik. Jaunak seme alaben gainetik ohoratzen du aita, eta amaren aginpean ezartzen bere umeen gain. Aita, ohoratzen duenak bere bekatuak ezabatzen ditu, eta ama goresten duenak ondasunak bilatzen. Aita, ohoratzen duenak poza izango du bere seme alabagan, eta otoitz egunean entzun egingo dio jaunak. Aita, ohoratzen duena luzaro biziko da, eta ama goresten duenak jaunari obeditzen dio. Ene seme, zaindu eta aita zahar zaroan,
eta ez eman nahigaberik bizi den artean. Burua galtzen hasten bada ere, izan barkat bera, eta ez gutxietsi bizi diren bitartean. Aitari emandako laguntza ez da ahaztuko, bekatuan ordain izango duzu. Atsekabealdian gogoan izango zaitu jaunak. Jaunak esana? San Pablo apostoluak Kolosarrei egindako gutunetik. Senideok, jantzi zaitezte bihotz errukitzuz, onberatasunez, apaltasunez, otzantasunez, pazientziaz, jangoikoaren herri aukeratua, santua eta maitea zareten ezkero. Eramazue ondo elkar eta barkatu batak besteari inork inoren aurka ezer balu. Jaunak barkatu dizuen bezala, barkatu zuek ere elkarri. Eta hoien guztien gainetik, izan maitasuna, hori baita elkartasun betearen lokarria. Kristoren pakeak agindu beza zuen bihotzean, bake horretara deituak zareten ez gero gorputz batean eta izan eskerroneko. Bizibedi oparo zuengan Kristoren hitza, irakatsi eta aholkatu jakinduria osoz. Kantatu jainkoari bihotzez eta eskerronez salmoak, gorazarreak eta kantu espirituak. Edozer esaten naiz egiten duzuela, egizue dena Jesukristo jaunaren izenean, haren bidez jainko aitari eskerrak emanez. Emazteok, zaudete zeuen senarren menpe, jaunaren jarraitzailei dagokien bezala. Senarrok, maita itzazue zuen emazteak eta ez izan gogorraiekin. Seme alabok, egin zuen gurasoen esana gauza guztietan, hori nahi baitu jaunak. Gurasook ez sumindu zeuen seme alabak gogogabetu ez daitezen. Jaunak esana? Piztu da Kristo, aleluya, gure handago, aleluya, jauna zurekin, Jesucristo evangelioa San Mateoren liburutik. Magoek alde egitean, jaunaren aingerua agertu zitzaion ametsetan Joseri eta esan zion. Jaiki hartu aurra eta ama, eta zoaz iesi Egiptora. Eta egonan nik esan arte. Herodes erregia aurra hil nahian ibiliko baita. Jaiki zen beraz Jose, hartu zituen aurra eta ama gauez eta Egiptora joan zen. Han egon zen Herodes hil arte. Horrela bete zen jaunak profetaren bidez esandakoa. Egiptotik etortzeko dei egin nion neure semeari. Herodes hil zenean, jaunaren aingerua agertu zitzaion ametsetan Joseri Egipton, eta esan zion, jaiki hartu aurra eta ama, eta zoaz Israelgo lurraldera. Hilek baitira aurrari bizia kendu nahirik zebiltzanak. Jaiki zen beraz Jose, hartu zituen aurra eta ama, eta Israelgo lurraldera itzuli zen. Baina Herodesen ondoren, Judean erregearen seme arkelau zegoela jakinik, beldur izan zen ara joateko, eta ametsetan albistea harturik Galileara jo zuen. Ara iritsi zenean, Nazaret deritzan herrian gelditu zen bizitzen, profetek esan zutena bete zedin. Nazareterra deituko diote. Jaunak esanan, Senideok, gaur familia santuaren igandea ospatzen dugu. Eguberriko argiak oraindik gure artean dirauten honetan. Elizak garko egunez,
Nazaretako familia ekartzen digu gogora, Jesus, Maria eta Jose. Ez da pasadizo huts bat, Jainkoaren plan sakonaren adierazpena da. Jainkoak mundu honetan familia baten barruan bizi nahi izan zuen, familia batean jaio, hazi eta ezi. Horrek zerbait oso garrantzitsua esaten digu. Familia ez dela bigarren mailako gauza, baizik eta Jainkoaren bihotzetan dagoen errealitatea. Familia da pertsona bakoitzak maitatua izaten ikasten duen lehen tokia. Barkatzen, entzuten, partekatzen eta elkarri laguntzen ikasten duen lekua. Horregatik, da familia hain beharrezkoa gure gizartearentzat. Nazaretako familian, giro xumea baina sakonki aberatsat zegoen. Ez ziren arazo gabe bizi, baina bai maitasunean, elkarrikoko errespetuan eta jainkoarekiko konfiantzan. Han, bizitakoa ederki laburbiltzen du gaurko bigarren irakurketak. Jainkoaren hautatuak, santuak eta maiteak zaretenez, jantzi zaitezze erruki samurraz, ontasunez, apaltasunez, humiltasunez eta pazientziaz. Zenbat maitasun, zenbat alaitasun eta zenbat elkarri laguntzeko gogoa izango zuten Jesus, Maria eta Josek. Eta horrelako bizitza ez zen teoria hutsa, eguneroko jarreretan gauzaten zen. Hitzon batean, isiltasunean, barkamenean, elkarren alde egoten jakitean. Baina kontuz, ez dezagun pentsa hori guretzat iristezina den eredua dela. Askotan horrela pentsatzeko tentazioa izaten dugu. Gure familian ezenizkoa da, garaia bestelakoak dira. Baina gaur, San Paulok gakoa ematen digu. Jaunak barkatu dizue, egin zuek ere gauza bera. Hau da, familia santuaren antzera bizitzea ez da gure indar hutsez lortu behar dugun erronka, baizik eta Jainkoak ematen digun oparia. Grazia da. Horregatik, eginda Jainkoa gizon. Gu gizakio jainkozko maitasunez maitatzeko gai izan gaitezen. Barkamenean, pazientzian eta errukian agertzen den maitasun horretan. Horregatik, Anaia Arrebok, gaur egun honetan eskatu diezaiogun jaunari gure familietan maitasuna nagusi izan dadila. Hitz onak ugaritu daitezela, entzutea, barkamena eta elkar zaintzea. Horrek ez du soilik gure etxeak hobetzen, gizartea bera ere sendotzen du. Izan ere, familiak ongi daudenean, gizartea ere askoz hobeto dago. Amaitzeko, jar ditzagun gure familiak Nazaretako familia santuaren eskuetan. Jainkoa zaindu ditzala gure familiak, eta bere pakea eta maitasuna inoiz falta ez daitezela gure etxeetan. Sinisten dut Jainko aita guztiduna zer lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena, infernotara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zena, zeroetara igo eta Jainko aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena.
Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, araiaren piztuera eta betiko bizia. Amen. Senidegok, egin dezaiogun otoiz Jesukristo jaunari, familia santutzeko giza familia batean bizi nahi izan zuenari. Dos y dos, ¿vale? Bien, bien, bye. Maria eta Jose etxean familia bizitza elkarbanatu zuen jauna. Zaindu dezala bakean kristau familia guztien elkarbizitza egingu. Eska dezaiogun jaunari. Senargai eta emaztagi guztiak jainkoaren presentzia sumatuz eta elkarren maitasuna biziz egoki presta daitezen. Ezkontzeko sakramenturako. Eska dezaiogun jaunari. Esto es un poco largo, pero tranquila. Jainko familia zatituak argitu eta gogoberotu ditzan. Lana dela eta bere iztuta bizi behar duten senar emazteak familia zatitutako kideak aurrik ez dutelako sufritzen dutenak eta senideren baten eriotza dela eta negarrez daudenak indartuak gerta daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Gure familian eta kristau elkartean bakean bizitzen saiatzen geranon alde. Gaindi ditzagula ontasunez, ulermenez eta maitasunez izan ditzakegun zailtasun eta konponezinak. Eska dezaiogun jaunari. Jainko jauna, entzun gure otoitzak eta egizu gurasoek partizan dezatela zure maitasun ugarian, eta seme alabak hazi daitezela jakindurian, ulermenean eta grazian zure aurrean, eta gizaki guzien aurrean. Jesukristo gure jaunaren bitartez.
Senideok, egin dezagun oto ez guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Bakezko opari hau zure eskaintzean jauna, apal-apal eskatzen dizugu. Jainkoaren ama Birjinaren eta Jose Santoren otoitzari esker, gure familiak bizi daitezela sendo, zure adiskitasunean eta pakean. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotza. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainkoa guztidun betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Gaur ospatzen dugun misteriokiko jai honetan, Kristo jauna jainkozko izaeran ikuse zina dena. Gure izaeran agertu da, eta mende guztiak baino lehen sortua, mende batean izaten hasi. Eroriak ziren guztiak beregan jasorik, diren guztiak beren betean berriz ezartzeko, eta galdua zegoen gizakia, zeroetako erreinura berriz erakartzeko. Horregatik guk ere, aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu, pozez abesten dizugula. Santu, santu, santua, dira guztien jainko fama, zeru lurra bete dauzka zure bizitza. Zeruko jenetan, bede inkatua, jaunaren izenean, datorrena. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egizazu bada santo giardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien ezanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza bata, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien izanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin bezala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur hemen bildurik, Maria Virginia mundori salbatzailea ekarri zioneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santorekin, Florentzio gure gozeanarekin eta Lizi izan guztekin batean. Era berean, izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Maria Pilar Otermin eta Joakin Etxarri. Eta hildako guztiak ere, har izazu zeure arpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztio betiko bizia iritzezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Duatxorekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri gaita jangoiko algustiz grorri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guzia, gizaldi eta gizaldi guzietan. Salbatzaileak aginduta kutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gau, egunontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu dezero. Ez gaitzazu txiten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta astualdetan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaingo dela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen dure pakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna, erregi bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan, janaren pakea betizuekin, emaiozu pakea elkarri. Poesia da la familia. Jangoikoaren bildotza, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira bituak. Jauna, ni ez nahi zinor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun toiz. Aita guztiz onbera, sakramentonen bidez indar berritu gaituzunok, bizi gaitezela familia santuaren antzera. Lur honetako nekeen ondoren, berarekin batean betiko zoriona iritz dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez, ohar bat, hurrengo igandean Joakin Etxarri lehenengo urte hurrena ospatuko dugu. Orain, no? Badratu Jesus urra. Bai? Jauna zurekin Bedenka zaitzatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoaze jaunaren pakean.
Amen.